Tarte hau Tolosako udalak babesten du. Arratsalde on denori, gaur bai da oporra gaurreko azkeneko plenoa, ez? Bai. Danak gaude, Lore Agirrek ezin du etorri, beraz Begoña nahi duzunean hasi egingo gera. Bale. Kaixo, arratsaldeon. Aurreneko puntua da, ondorengo akta onartzea, 2018ko ekainaren 28ko ohiko osoko bilkurako akta onartzea. Ados zaudete? Bai? Orduan, aho batez, onartu da. Bigarrena, udal langileen zein erabateko dedikazioarekin edo dedikazio partzialarekin aritzen diren korporazioko kideen ordainsarien igoera onartzea. Bai, bueno, diktaminean azaltzen da bezala, uztailaren lauean argitaratu ziren 2018 urterako estatuko aurrekontu orokorrak, hauek arautzen dute sektore publikoan aritzen diren personalaren ordainsariak eta bertan aplikatze baldintzakin aplikatu behar diren, ez? Aplikagarriak dira baita ere Tolosako udalean, Jurramendi erakunde autonomoan, Tolargin, Erretengiberen eta Tolosa Lantzen. Bertan azartzen den bezala, 2018 urtean sektore publikoko langileek 1,5%ko ordainsarien igoera izango dute, eta 2017ko urteko estatuko barne produktu gordinak 3,1%ko portzentaia badago edo hau baino altuago baldin bada, uztailaren batetik aurrera beste 0,25%ko igoera aplikatu ahal izango da. Bestalde, 2017ko uztailaren 27an osoko bilkura honetan bertan onartu zen erabateko dedikazioa edo dedikazio partziala duten zinegotzi langileen soldata igoera berbera aplikatzea. Eta orduan jasota dago baita ere igoera berdina aplikatzea. Udalbatzak du eskuduntza gai hau onartzeko, personal batzordetik onartu ondorenean egintzen bezala, eta diktamen hori da orain onartuko duguna. Zuko daukuzu zerbait esatiko? Ez, neki. Barkatu ikizia. Arratsaldeon, bueno, postekoa da, pixkana udal langileak krisiaren aitzakian galdutako eroste ahalmena berreskuratzen aste hau da lehen pausu ez da, espero du pausu gehiago egotea, eta horren mugatzen dituzten legeak eta dekretuk eta desagertzen joatea. Eta ez horreti bakarri baita ere beste lege eta dekretu batzuk zeintzuk esaterako udal honek personala kontatatzeko gaitasuna duen gaitasuna mugatzen dituztenak. Eta jakinaren gainean gaudenean momentu honetan, eta lehengoa personal batzordean oso argi gelditu zen, udal honek bere funtzioak behar bezala betetzeko herritarrei zerbitzu egokia egiteko, personal berriak kontatatu beharko lukela, eta momentu honetan legediak mugatu egiten digu hori kontatatzea. Espero ezagun lehen urratsa izatea eta beste urrats horiek ahalik eta azkarren ematea, eta horren urtean udal honek pausua eman ahal izatea langilei galdutako eroste ahalmen guztia berreskuratzeko, eta udal honek izatea gaitasuna behar duen jendea kontatatu ahal izateko. Eskerrik asko, Iñaki. Bozketara pasako gara. Aldeko botuak aho batez onartu da, orduan. Hirugarrena, 2017ko udal sektore publikoaren kontu orokorraren onarpena. Toki erakundeek kontabilitate ekitaldia amaitutakoan kontu orokorra egin behar dute. Kasu honetan, Tolosako kasuan, kontu orokorra osatzen duten entitateak hauek dira. Udala, Jurramendi Egoitza, Erretengibel S.A., Tolargi S.L., Tolosa Lantzen S.A., Tolosa Gaza S.A. eta Tolosa Lotzen S.A. Dokumentu batzuk egon behar dira kontu orokorretan, hauek dira goraren balantzea, galera eta erabazien kontua, memoria eta finantza taula eta zorraren egoera. Kasu honetan, aipatzekoa da 2012 urtetik onaino urtero gutxi gora bera milioi bat amortizatzen ari garela, eta horrek esan nahi du gure zor bizia
jarritako mugatik oso urrun dagoela. Beste aldetik, patrimonialki egoera oso ona da, eta galera eta irabazien kontuan esan dezakegu gure egoera egonkorra dela. Printzipioz kontu batzorde bereziaren onartu zen, gero 15 eguneko epea egon da jende aurrean, ez da egon inongo alegazioarik, eta orain onartu behar da, gero Tribunal Vasco de Cuentas bidaltzeko kontu orokor hau. Aldeko botoak? Hau batez onartu da. Laugarrena, itxitako ekitaldiko fakturen onarpena. Faktura hauek dira 2018an orain jaso ditugunak, baino 2017ko data dutenak, 2 faktura dira zehazki. Pirularen kuadroaren babesa jarri zenarena bat eta Endesaren faktura txiki bat. Bakizute hauek plenotikan pasa behar izaten ditugula eta 2018ko aurrekontuaren kontra joango direla. Aldeko botua? Hau batez. Bosgarrena, etxesetzeko laguntza zerbitzua finanziatzeko Gipuzkoako Foru Aldundiarekin hitzarmena onartzea. 2008 urteko gizarte zerbitzuen legearen arabera, bakizute hor eskumenak argitzen direla, eta etxezetxeko zerbitzua udal eskumena den bezala, adinekoen egoitzak Foru Aldundiaren eskumen bezala argitzen direla bertan. Eskualdaketa hori egiteko, Foru Aldundiak 3 urteko Foru Aldundiarekin udalek 3 urteko plangintza adostu zen, 2017, 2018 eta 2019 dagokiena. Gaur hitzarmena sinatzen dugu, Foru Aldundiarekin, proposatzen da onartzea hitzarmena sinatzea. Bertan, hitzarmen honetan, 2018ko hitzarmen honetan berrikuntza bezala, aipatu behar da, etxezetxeko zerbitzua sustatzeko eta bultzatzeko Foru Aldundiak proposatzen duela hainbat neurri hartzea. Neurri horien arabera Foru Aldundiko ekarpenaren 25% barematuko da. Hobekuntza horiek Gipuzkoako Zerbitzu Sozialen Erakunde arteko mailaren batzorde teknikoak proposatutakoak dira. Gaur egun etxezetxeko zerbitzuak Tolosan harrera oso ona du herritarren artean. Zerbitzuaren iraupena bermatuta dagoela esan genezake. Gaur egunean ditugu 128 kasu aktiboan, eta 160 pertsonei ematen zaie zerbitzua. Kasu batzuetan, familia berdineko kide desberdinak jasotzen dutelako arreta zuzena. Proposatutako hobekuntzei dagokionez, kasu batzuetan, udalak bere araudian jasota daude hobekuntza horiek, eta beste kasu batzuetan ez dira ikusi egokiak Tolosako egoerarako. Banaka, aipatzearren, lehenengo hobekuntzan aipatzen da erabiltzaileen gehieneko ekarpena, oda prezio publikoa, orduko prezio publikoa jaistea. Gaur egun, erabiltzaile bakar bat dago Tolosan, kopuru maksimoa ordaintzen duena, egoera ekonomiko bikainagoetan dauden personak ez dutelako zerbitzua erabiltzen. Eta batzordean horrela komentatu zen, eta pentsatzen dugu sistema egokia dela gaur egun Tolosan daukagun bezala kalte baratasun egoeran daudenei lehentasuna emateko. Bigarren hobekuntzari dagokionez, proposatzen da arreta egutegia zabaltzea urteko 365 egunetan. Gaur egunean, Tolosako araudian 7 artikuluan jasota dago aukera hau. Egun arruntak, astelehenetik ostiralara, bereziak eta baita ere larunbatak eta jaiegunak. Hirugarren hobekuntzan, gehienezko orduen intensitatea 4 ordura igotzea proposatzen da. Tolosako araudian gehienez 3 orduko zerbitzua jasotzen da, 22 kasu ditugu 3 ordu horietako intensitatearekin, eta arreta gehiago behar duten personak menpekotasunaren legearekin sortutako diru laguntza sistema bidez
estaltzen da eta beste baliabide batzuekin baita ere eguneko zentroak esaterako. Hala ere eta interesgarria balitz zerbitzu hau zabaltzea 4 ordutaroa, balorazio teknikoa egin dezakegu eta ordenantza berria lantzerakoan planteatuko dugu. Laugarren hobekuntza da premiazko sarrera bidea ezartzea. Tolosako udal araudian 16. artikuluan jasoten da larrialdi egoeretan zerbitzua berehala ematearena. Eta 5. hobekuntza da bestelako modalitateak ezartzea eta hori ere Tolosako udal araudian jasota dago 3. artikuluan eta 8.3 artikuluan. Modu guztietara eta hitzarmenari dagokionez, 12. puntuan hitzarmenaren indarraldia aipatzen da eta guk onartuko dugu hitzarmena dagoen bezala, baino aipamen bat egingo diogu legeari eta eskatuko nioke Begoñari argitzeko ze legea eta zergatik egin behar dugun aipamen hori. Bueno, hemen gertatzen dena da, hitzarmenak aurreikusten duenez, indarraldia hasiera batean izango litzateke 2019ko abenduaren 31 bitartean, eta gero jartzen du urtez urte luzatu ahal izango dela aurrekontu xedapen egokia eta nahikoa baldin badago. Klausula hau nire ustez interpretatu behar da kasu guztietan, kontutan hartuz sektore publikoko araubidea arautzen duen legeak, bere 59. artikuluan esaten du, lankidetza edo hitzarmen baten gehieneko iraupena 4 urtekoa dela, ez dagoela jarraipen edo ez dagoela luzapen tazitorik, baizik eta espresuki luzatu behar dela, eta luzapen horrek ezin duela izan beste 4 urtekoa baino luzeagoa. Orduan hori kontutan hartu behar da, hitzarmen hau behintzat interpretatzeko garaian. Hori alde batetik. Gero beste alde batetik, pentsatzen dut hau ez dela kasua izango, baina kontutan hartu behar da baita ere, aipatu dudan legea, 40/2015 legeak bere 53. artikuluak sedatzen duela baita ere 600.000 euro gainditzen duten hitzarmenak bidali behar direla euskal kontuen epaitegira. Pentsatzen dut hau ez dela izango, baina hori baita ere zuen jakinen gainean jartzen dizuet. Orduan, hemen behintzat ematen dudana da hitzarmen hau interpretatzeko irizpidea. Bai, arratsaldeon, nik bakarrik aipatzearren ez duk esan dezun bezala, zerbitzua oso ondo baloratuta dago Tolosan, komentatze gendun, gainean ikusten dut Tolosa behintzat herri berezia dela gai honi dagokionean, eta bai aipatu enpresaren aldaketa ere egon dela, baina naiz eta hobekuntzak aipatzen dian, hobekuntza bezala, lehenagotikan ere Tolosan ematen den zerbitzua ona dela, eta ziurtatu daitekeela, da behintzat borondatea agertzen dela, horrela jarraituko denaren hildotik. Esan nahi dut, hitzarmen berri bada, urtebeterako da, baina ez duela berez aldatzen behintzat okerrera, hori, gure aldetikan hori azpimarratu. Bale, orduan, matizazio horrekin, hori jungo litzateke ziurtapenean, matizazio horrekin aldeko botuak, aho batez, onartu da. Bueno, 6. puntua, 2018ko diru laguntzen eranskinaren aldaketaren onarpena. Kaixo, horren abarkatu daukan edo ez dudan hautxagatik. Horrengoa, hemen kasuntan, ogasun batzordean egin genuna izan zan azaldu urrengo proposamena elkarte desberdinen diru laguntza kasuntan izenduna izateko, batzorde ezberdinetan aipatu intzian eta xehetasun handiekin azaldu zan zergatik, eta guk egiten deun edo batzorronetara ekartzen deun proposamena horrengo izango zan Caritas elkarteari 2.950 euro, Arizpe elkarteari 6.500, Iturritza elkarteari 6.100, Bikarte elkarte hau da urten lehenengo aldiz eskatzen duna, eta da Errusiatik eta Bielorrusiatik etortzean numen gure familien artean egoteko 883 eurokoa, TAC elkarteari 20.000 eurokoa, Tolosa Klub de Futbolari 1.000 eurokoa, eta Euskal Fondoari 7.325 euro, Guatemalan 2 proiektu garatzeko.
Proposamen honen atzetik arrazoi desberdina daude eta haietako batzuk kontutan hartzen baldin baditugu, guretzat dira bentsat dira elkarteak taldeak izaera berezia daukatelako, nortasun propioa dute, urtean zehar egiten dituzten ekintzagatik eta herriari emate joten balio erantziagatik, eta horregatik eta gero beste hainbat gauzagatik ere proposatzen duguna da diru laguntza izenduna izatea. Eta batzarra onartzea. Aldeko botuak? Hau batez. Zazpigarrena, 2018/8 kreditu aldaketarako kreditu gehigarria espedientearen onarpena. Kasu honetan, Ogasun batzordean baita ere diktaminatu genuen zen ekartzea beste proposamen bat, eta izango zen 2018 urteko 8. kreditu aldaketa, kasu honetan da kreditu gehigarriaren modalitatekoa, eta hemen proposatzen duguna da gerakinetatik finantziatzea, eta erabiliko genukena izango zen 485.659 bat euro. Haien artean, behar baldin bada igual Ogasun batzordean zehaztun, igual askoz gehiago zehaztu genuen, baina bentsat idei bat egiteko, proposatzen duguna da asfaltatzeko obra batzuk egiteko partida berri bat sortzea 425.000 eurokoa, hemen urtero aurrekontutan sartzen duguna da 400.000 euro, haietatik 75.000 gutxi gora bera izatea mantenurako, mantenu obrak egiteko, eta 125.000 izaten da beti irisgarritasunaren obra batzuk bermatzeko. Kasu honetan ikusita mantenu obrak direla kalen asfaltatzeko honen zati batzuk bakarrik asfaltatzea eta ez kale osoa, ikusten genuen zen zeudela beste kale batzuk behartzuten zen kale osotasunean asfaltatzea, hori inbertsio bat bezala aurre ikusten da eta horretarako proposatzen genuen zen 425.000 jartzea. Eta hemen egingo genukeena, zen ez eta ipatuz izango zian kaleak, San Esteban, Orrondia kalea, Andamari kalea bere osotasunean, eta San Blaseko bidea. Horrez aparte baita ere, kreditu gehigarri honen barrun behar baldin bada baita ere aipatzeko izango zen, izapideen liburua, edo eskuliburua garatzeko eta baita ere udate antolaketarako behar izan dugu kanpoko laguntza horrea egiteko, eta horretarako 18.500 euro behar ditugu takentzat, lehen aipatu dugun diru laguntza izendunarako 8.000 bat euro. Ingurumen departamentutik baita ere eduki dugu eskaera bat 18.000 eurokoa nahi dutena da Tolosako auzoak sustatu eta zagurazteko ez bakarri beraien paisaiagatik edo gastronomiagatik baizik nahi dutena da azterketa bat eskatu auzoak bere nortasun propioa baita ere daukatelako turismo aktibo batekin lotu. Beste partida bat baita ere jarri deguna da 150.000 euro jarri beharriko ditugu soldataren igoerari aurre egiteko, eta gero beste diru batzuk horra saltzea banatu zaigun edo banatu izan dugun dokumentazioen artean, eta izaten da leheno adibidez 4. puntuan ekitaliko fakturaren itxieran egiten duna da 2018 urteko aurrekontuaren kontra joanez 2017 urteko faktura batzuk egiten duguna horrein da pixkat partida horiek osatu aurre egiteko 2018 urtea. Eta lehen hemen esan dugun bezala edo leheno aipatu izan dudan bezala inbertsio guztiak finantzatuko zian gerakinetatik. Arratsaldean berriz ere, Ogasun batzordean abstenitu ginen, puntu honetan, eta abstenitzen jarrituko dugu. Ez gaudelako hemen egingo diren inbertsioen kontra, utzegu beharrezkoa diren inbertsioen kontra, baina prozedura arazo badago. Uste legegintzaldi hasiera honetatik salatzen ari garenak. Ez direla aurrekontuetan gero egin behar diren ekimen batzuk. Eta hauek hemen, eta batez ere horregatik egiten dugu abstentzioa, hau da, kalen asfaltatzea, ebidentea Zarrondia kalean dela 6 hilabete asfaltatu egin behar zela. Eta inbertsio bat egin beharko zela hori asfaltatzeko. Eta zatik ezan presupuestotan sartu inbertsio hori. Ez da bakarrik orain hemen plenuan honi buruz hitzin behar degula eta Ogasun batzordean honi buruz hitzin behar degula.
aurreikusita egon zitekeenean. Baizik eta olako kreditu gehigarriak eskatzen diote kontu hartzaileari beraritzko txosten bat egitea, txosten propio egitea. Eta bueno, burokrazia handitzea da. Eta pasabardu kontu hartzaileak olako txostenak egiten aurreikusi ez diren kreditu gehigarri batzuk justifikatzeko, aurreikusteko modukoa zirenean. Eta badakit hori hemen partida bakarra dela, besteak ez ziren aurreikusteko modukoak. Baina estilo horrek holako gozetara ekartzen du, eta bueno, ez da egokia gure irudiz, terutzeu prozedura ez dela egokia, egingo genukela aurrekontuan ahalik eta zehaztu daitekena, eta kasu honetan asfaltatzeko hondiak alaren eta besteen asfaltatzea oso errez ikusi ziteken joan den urteko abenduan, eta horregatik ez dugu kreditu gehiago hori, nahiz eta kontra ez dugu iringo, ze ikusten dugu obora horiek beharrezkoa direla, baina gauzak ikuste beste modu batea egin beharko ligatekela. Kudeaketak estiloa dira, eta gu ez gaude kudeaketa estilo honen alde. Bai, bueno, nik gogorarazi nahi dut Iñaki asfaltoaren partida berdina onartzen dela aurrekontu guztietan, legealdi honetan eta baita aurreko legealdian ere. Baina hortaz aparte, iruditzen zait, lelo berdinarekin nahi zatela behin da berriz legealdia hasieratik zu behin ondo esan dezun bezala, olako sensazio bat transmititu nahian, ez? Improvisazioaren sensazio bat transmititu nahian, ez? Eta ez da egia. Ez da egia gobernu talde honek improvisazioz jokatzen duena. Plangintza bat dago, hauteskundeetara legealdiko plangintza batekin aurkeztu ginen. Udalean eta herritarrekin batera 2017-27 Tolosako plangintza partekatua osatu da legealdi honetan, urtez urteko ekimen eta proiektuak ere herritarrekin kontrastatuz. Beraz, plangintza badago, 10 urterako helburuekin eta urtez urteko egutegi konkretuekin. Hortik aurrera, udalak erraminta ezberdinak ditu plangintza horri estaldura ekonomikoa emateko, behin eta berriz adierazi dugun bezala, ez? Dela aurrekontua edo kreditu aldaketa ezberdinak. Aurrekontua ez da udalaren urtengo plangintza osoa. Horretarako daukagu Tolosarrekin bat osatutako plangintza estrategikoa. Hori da gidalerroa. Hortaz, plangintza zehatza badago, landua, publikoa dena, urtez urte herritarrekin bat lantzen diren proposamenekin hornitua, ezarritako norantzaren baitan, eta ondoren udalean hori burutu ahal izateko finantziazioa ezartzen zaiena era batera edo bestera. Horretarako ere, urte berria hasi baino lehen definitzen da proiektu bakoitza non kokatuko den, finantziazio hori lortzeko. Aurrekontuaren barruan edota urtean zehar burutuko ditugun hainbat kreditu aldaketetan. Gaur burutuko den kreditu modifikazioekin, herriarentzako onurak diren ekimen ugari jarriko dira martxan. Gehiago, nik uste kreditu aldaketak azpimarratu nahi dut, berriz, udal finantza sistemaren erraminta bat dela, eta ez erabiltzeak suposatzen duela berriz, guretzako, plangintza falta bat eta erronka berriei aurre egiteko ganora gabekeria. Ez, nik esan dutena da, berriz errepikatu esaldia. Udal finantza sistemaren erraminta bat da kreditu aldaketa. Ez da plangintza ez darena. Aldiz, ez erabiltzeak, erraminta hori ez erabiltzeak, bai da plangintza falta baten isla da. Cristian. Iñaki. Bi kontutxo, ados nago, erabat ados gaude, kreditu aldaketa badirela kudeaketarako erraminta bat, eta erabili behar dela erraminta hori beharrezko denean. Gure kezka da erabiltzen ari dela beharrezko ez denean eta aurrekusi zitezkeen gauzak ez direnean aurrekusi egiteko. Arrazoi dizu, aurreko legegintzaldian ere asfaltatzeko partida bat zegoen, baina diferentzia handi batekin olatz. Aurreko legegintzaldian eta honetan ere dago beste partida zen mantendurako, eta gu hemen inbertsio ez ari egeizketan. Hemen sortu da asfaltatzeko inbertsio partida berri bat aurreko ikusi zitekeena 2017ko abenduan gure aurtengo aurrekontuak udal batzonek onartu zituenean. Ez azken puntu hori argitzeko baita ere, aipatu du Begoñak, baina kale osoa asfaltatzen denen inbertsio bada, eta beste kale osoa ez danen asfaltatzen mantenu lana da. Begoñak aipatu ditu inbertsioak zein diran, mantenu lanak dira Sagardotegiko bidea,
Uzkitzako Sagardotegiko bidea, Pedro Tolosa, Bentaundi, Jurre Eroski aurrean, Iparragirre, Donosti Etorbidea, Bizkai kalea eta San Frantzisko kalea, eta aldaketa bakarra da, ez dela kale osoa aiten, baizik eta konponketa badala, hori da, xehetasuna. Bozketara pasako gineke. Aldeko botuak. Aurkako botuak. Abstentzioak. Onartu da gehiengoz. Bestia, 2018/1954 dekretua, eta 2018/1952 biek daukate, osea, bakoitza dauka kreditu aldaketa bat, dekretuei buruz kontu eman. Kasuntan aurkitzen garena da, 2018 urteko 9 kreditu aldaketa dela kreditu gaikuntzan eratakoa. Kasuntan egiten duguna da 49.000 eta 47 euro jaso gure kutxarako. Kasuntan datoz Eusko Jaurlaritzatik eta Gipuzko Foru Aldundietatik. Zati handiena Eusko Jaurlaritzatik datorkigu 47.235 eurokoa, eta da ematen zaigun laguntza Samaniegoko teilatua berritzeko. Eta Gipuzko Foru Aldunditik jasotzen duguna da beste guztia, eta da 1.112 euro uste zela Txarnebileko lankidetzarako. Eta 10. kreditu aldaketa da kreditu transferentzia modalitatekoak, sontan 63.756 eurotaz hitzeiten egea, eta hemen egiten duguna da partida batzuetatik beste partida batzuetara dirua pasa, hori bai azaldu genuen baita ere ogasun batzordean, eta hor azaltzen dira, egin dien mugimenduko esplikatzeko. Ez dago estek. Zerbait aipatzeko? Bueno. Orduan, 9. alkatetzako dekretu hauen berri ematea 2018ko ekainaren 1-tik 30-era. Eta dira, 1141-tik 1348-ra. Eta azkena ja, galderak eta erreguak. Kristian, zuek zerbait? Ez. Bueno, ni bai aipatu nahi dut zerbait, eta da, eskualdeko emakumeen traineruak errenteriko bandera ekarri duela honuntza, orduan zorionak hemendik. Baina kirolaren mundulari ikusita eta kirolaren munduari begira gaina aipatzeko dauzkan kirolari guztiak kasualidadez, ez da beti horrela izaten, baina gaurkoan bai, danak emakumeak dira. Gauza handiak egiten ari direlako, ez? Maria Lasa adibidez, udaberrian 800 metrotan Espainiako txapelketa lortu zuen pista estalian, eta orain 20 urtez azpiko munduko atletismo txapelketan hartu du parte Finlandian. Tolosa Klub de Futboleko hirurarra da Maria. Paula de Juan ere atletismoko Espainiako txapelketan, absolutuetan, 4. izan da 200 metro esietan. Ane Iturria mendiko lasterketa batzuk irabazi ondoren, azkenekoa Etxo herrian, estatuko selekzioarekin abuztuan Italian egingo den juvenil mailako munduko txapelketan parte hartzeko hautatua izan da Alpino Uzturre elkarteko korrikalaria. Irene Caminos, trial kirolan ibiltzen dana, Espainiako trial txapelketan, Guadalajaran, urrezko domina eskuratu zuen ekainaren bukaeran, txapelketa irabazten duen 2. aldia izanik. Eta Europako trial txapelketan Suitzan lehiatu da Espainiako selekzioarekin eta 4. postua eskuratu du. 3. izateko puntu bakarrera gainera. Eta Irati Lakuntza, Ega Txigerik eta Serbian, estatuko selekzioarekin aritu da pasaden astean munduko txapelketan, eta bertan Espainiako 2 rekorrak erdietxe ditu, 200 metro eskafandran eta urgaineko 200 metroko frogan. Bueno, herri honetan hainbat eta hainbat kirolarik daukaten maila izugarria da, aber heltze zaien gure berotasun guztia eta gure zorionik handiena. Ondo pasa oporrak eta asko disfrutatu eta irailean etorri danak indar berrituta. Mila esker den hori. Tarte hau Tolosako udalak babestu du.